guztioi gabon eta ongi etorri, baina Xabi, ze ospakizun da? Ba, milagarrena ospatzen dugu, milagarren saioa eta begiratzen bai jende etorri zaigun. Begira, ara, Zaloa, gure lehenbiziko zuzendaria, gure txoritxoa belarrian lehenbiziko programan. Hala izan zen, bai, txoritxo bihurritxo. Ba, mila pasa dira. Mina, jode, bai, zorionak. Eta txoritxotik txoritxora, edo namuno. Txori handia edo txori burua. Txori handia edo txori maloa, ez da? Bauaz. Gozen aurrera, begirazte baian nekaixo, arratsaldean. Hemen, Izaro. Epa, espaldiko. Motorrez etorri zara? Gaurkoan kotxez, ondo jantzit etorri bezan. Ondo, ederki. Badena ondo pasatzera. Eta begira gure lantatoka, begira nerea hemen, nerea gure gaurko zuzendaria, 5 urte eta gero nerea zen duz, ondo? Bai, bauaz barrura, haupa, kaixo, garbine, kaixo. Ongi etorri guztio, jase, festa, zenba jende haukagun, etorri guatzen deno barrura. Bai, ze, festa lertzear dago eta barruan lertuko da, Festa barruan lertuko da. Bai, sartu barrura dena. Torri, festa barruan lertuko da eta gauza bat eskatu behar dizuegu. Gu hemen gozatzeko gaude. Zuek ere, etorri zareten gonbidatuak ere, hemen gozatzeko zaudete. Eta etxekoak ere, bai, mesedez, etxekoak ere gozatu gaur zuen gaua da eta kaixo, Xabi. Alaxe da, eta barruan sekulako festa daukagu, begira, kaixo, berdinitarrak hemen dantzare, haupa Maitane, kaixo, Aitor, eta konpainia, dantzari guztiak hemen, gero ikuskizuna izugarria izango delako, begira zenbat artista, Bidal, gaur agian behar dugu zure laguntza, Bai, beharko dugu zure, bai. Zenbat artista, haupa Janusebak hemen, haupa kaixo ongi etorri Jogurina, kaixo ongi etorri. Barrura goaz, barrura. Publikoa barruan dago, soinua prest, musika prest, dantzaria prest, biba! Dantzan begiratuko dugu orain, berdintasunaren beste ikur batzuk datozelako orain sari batekin ere bedeinkatu gintuzten, baina benetako saria eurekin dugun adiskidetasuna da. Biba Berdini dantza taldea! Luze bide harritsuak geroa eskuratzeko, orain daukagu aukera beraz asketala bizitzeko. Gure herriko altxorre derra gurekin zainduko du, bihotzean gordeturikoa ezingo dute urratu.
Aupa Berdini! Aupa Berdini, Viva dantzatalia Berdini! zoragarria benetan. Mila esker. Baina agurtu aurretik, hemen aurpegi ezagun bat ikusten Bai, dugu. gure familiakidea. Aitor Manterola, Gabon! Tori, hartu mikrofonoa. Gabon, Gustora itzuli zara Miramonera? bai. Bai? Bai, ezta? Mila esker gugan sinistagatik. Mila esker zuei, Mila esker. mila esker zuei horrelako dantza saio eder bat prestatzeagatik horrelako festa baterako. Aitor, gogoratzen zara Mikel Elizegi izeneko batetaz? Mikel, Bai. hor. Handa, hor, Mikel, begira. Aitor, artista! Edo Mikel. Zenbat momentu pasatzen ditu Mikelekin, ezta? Magikoak, politak, bibazuek izan da ikastola bat, asko ikasi dut, Arturman bat eukidegu, eta hori eskertzeko da. Mila esker bibagu eta bibazuek. Aupa, Aupa, mila esker, Zoragarria, eskerrik asko! Mila esker, Berdini dantza taldean! Viva Berdini! Gure euskararekin, nola ez? Bai, horixe, eta Euskal Herrian euskaraz bizi nahi dugulako, denon artean, ongiritzen baldin bazaizu, ez zuek ere gerturatu. Gerturatu. Hauzi orain. Horixe era. Hauzi instantziak, etorri, gerturatu Bai, lasai. Denok abestuko dugu elkarrekin. Xerita zabetenok, jarri zute. Jarri zute denok, bai. Denok batera elkarrekin Xabier Ramuriza, abesteko. zure hitzak abestuko ditugu. Bai, nire hitzak eta Oskorrirenak. Oskorriren musika. Oskorriren musika. Ba, Xabier, gaur zure hitzak, gure hitzak, Euskal Herri osoaren hitzak izango dira. Bai? Horrela amaituko dugu. Bai, hapa. Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Bada garaia noiz bait ezagun guda hori gale doria bat. Zabal bideak eta aireak gure hizkuntzak artezan arnaz. Bada garaia noiz bait ezagun guda hori gale doria bat. Euskal Herrian euskaraz, hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harimak hiltzen uzteko bezain odol galduak ez gara. Hizkuntza gabe esaidazuen nola irtengo naizen plazara. Geure harimak hiltzen uzteko bezain odol galduak ez gara. Euskal Herri euskalduna, nabazteko eguna, pazientzia erren aurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Zer Euskal Herri ditzakete, hizkuntza ere galtzen duena. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Esker biba zue, du eta zue. Pantailaren zabalean, herritarren sukaldean, telebista euskal